Natura 2000 sarea osatzen duten eremuak Europar Batasunak biodibertsitatearekin duen konpromisoaren erakusle da. 27.384 leku lurraldearen Europar Batasunaren 18%. Euskadin 55 eremu ditugu natura sarean, 1.500 kilometro karratu, lurraldearen 20% baino gehiago, balio ekologiko handiko estuarioak, ibaiak eta basoak. Eusko Jaurlaritzak eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aldundiek 10 milioi eurotik gora inbertitzen dituzte urtero ikerlanetan, baso berritze lanetan, ibai ertzak leheneratzen, pasabide ekologikoetan eta habitata zaintzen. Europako Natura 2000 sareko guneetan inbertitzen dugun euro bakoitzeko, 22 euroko etekina lortzen dugu ur garbitan, elikagaietan, zuran edota natura eta kultura turismoan. Euskal Autonomia Erkidegoan erabiltzen dugun ur gehiena 60% Natura 2000 sareko eremuetatik dator. Eremu hori esker, ura hobea eta merkeagoa da. Sareak klima aldaketaren erronkei aurre egiten laguntzen digu, karbonoan aberatsak diren habitaten erreserba baita. Gizakion jarduerak Natura 2000 sareko eremuetan habitaten egoera ekologikoari eusten eta hobetzen laguntzen du. Jakin badakigu abeltzaintza estentsiboak balio ekologiko itzela duten natura paisaiak sortzen dituela. Artzaintzak animalia eta landare espezie garrantzitsuen biziraupena babesten du eta sute arriskua murrizten du. Zenbait lekutan, hemen Balderejon adibidez, natura eta kultura turismoak abeltzaintzaren jarduera osatzen du.